momentu baten, zubi horren azpixen dugu izan babestute, refusiatuek, izan gudarisek, edo dana alizen baden guztisek, ez? Bomba esplosio baten, hemen, partizanak edo hor, metrailek edo onda espansiba horrek, iban, gitxienez, familia bat, ondeko guzenen zenidiek, bai? Euron ama, Edurne, zauritu izan eta bizi osorako zauri larrizek bizitzun, hainbat operazio egin den, azkena Franco izan egunien, bizi alizeman ez da. Bera euron tia, hola izango ze asko zari, baina Edurne naiztie nilene izan eta gurazueko, bai. Iesla bizizien, refugio bizien, delgo errantetako bat, eta lotuko dugu Gernikaz eta Lleidaz, ze gaur dekuz guaz hemen, Gernikarrak, Gernikako elkartekoek eta Lleidakoek, ongi etorri, eskerrik asko. Lleida begun barde goi matxalo begatzen. Lleida begun barde goi, Gernike de bai, bat izue eta matxalo bai. Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasuna. Isabel Lorza etxan, Isabel izan, Eibarkin, familia osoa zuzenetako ibertari bat, Hogeta Mabi urte, zituen. Horretan egirutu azkenean da... Baina horan gogunatzeko bada, noberen herri izan da, igual Basainguruen, eskapa hoin bela, Periko Errotak, belan lengu zini Barakaldokue, eta beste batzuk. Zazti horretara eskutau ziren, baina ikusin zituen eta ametrailau eta hil bezien. Orduen, bombardeotik iesi eta gero metrailetakin hil. Orduen, lengozu linguzinak eta beste ezagun batzuk interrau zituen hemen. Hortuen edo hortu inguruko posa baten. Pasarte politxe da, liburume bat hor. Baserri honetara llegau ziren Mailebi eta Zaldibartik iesien etorretako errefusiatu batzuk. Baimen askatu ben eta babesa... Begiratu atzean hortzi mugak sutan gure begien zerutan begiratu maitea amildegientzat
Iziak hilak ametsak ez bilatu gauean